urteak PUBG-ra jolastu gabe, eta gaur da eguna bueltatzeko. Gaur, afaltzeko, momo. Chicken winner dinner, chicken. Bagus. Azaitu, Zutanik se supone laguna gala, Venga, va, nunge chico ga. ¡Oh, pochín! Gatkan. Ay, ama, se recuerdo, polita. Tenga Jojo Ball. Gatka do Jojo Ball. ¿Sí? Go Jojo Ball. Gatka! Barura. Zartagina ipurditxuan, parte deta irabazia. Moto bat! Ebazurnik motoa oso ondo gidatzet, Ai! Pertsona! Non! Oi! Zagin, zeba dijo nola! Hostia, Zeba dijo nire motoa denbora guztian kaballito iten. Oso ondo gidatzet, Ai! Tanke badu! Zendia dakau batzutik, Korri! Ez bazu ikusten ez da existitzen. Kolgatu indeta, Inoa. Zer? Ba! Hai! Hemen ondoan dago, tio. Knockout! Join! Euskoi! Hostia, flasha! Bakitzu. Beste bat? Hemen mapalda ikusi ez? Nunge txiko ga? A ber, Euskoi, gure estrategia perfectamente trazatu berdegu, Castle, nundo Castle onduan. Hor, Castle da Rocamadur. Rocamadur. Itagat hemen katutxoaren buztana, nire buztana ikutzen. Bueno, Castle. Hau... Bai, pixkarrizki da, Atzetikan kotxia. Granerora! Kotxia, atzetikan. Ai, nondikan! Atzetikan, eta besta atzetikan. Atropello. Nik salbatuko izut. Azkenekoa. Bixito bandeitat. Beste bat. Bueno. Euskoi jo partia kargatu ze TikTok batzuk aizen ikusten. Orduan jungo ga urrutinen don puntura, aber bitartean kargatze jon. Hoi da, momo, juntzaite bere pantaian aurrean jartzea. Nire buztana ikutzen. Baina Euskaiek partidita kargatzen duen bitartean, aseguratu nahi hemen ez dola inor, hasi karmitak arteko ditugu. Nor bai do? Toriona! Epa! Bakarra bitiro ditut. Nontzaude? Toriona! Venga, ez dakitatzuk gehiago alko iten iraun. Ainoa, ez zekatela, arma. Gidatzen zu, nik gidatzen. Bos! Altzu irratia jarri behintzat. Pendea! Joder! Bat hilda? Kotxia! No! Ezaki! Hildina? Biak! Konfiatzegu, dena konfiatzegu Euskoiengan. Trust in Euskoi. Euskoi for president. Nire buztana ikutzen. Rocamadur. Nora jator! Maiatzu! Hortxe dihu Euskoi! Yo! Bueltatzen ga, walking simulatorrea. Mateu berdeliz maratoiak ita. Disparatzekoa ezakit bino, korriteko teknika. Desiente hona, Bai, lasai, zu artifizialak dira, Euskoi? Ez da ezer gertatzen. Benetan. Man jot. Beste bat. Ai, balagabe gehitu da! Kotxe! Hildak. Pixkat joditua zaude. Ainoa. Isilin dungona. Guen. Korri Euskoi! Hogeita bat bizirik, hoitako bat Euskoi, gure minutu batzuk barruko irabazlia.